Elementu hauek eta gaurkotasuneko gainontzeko aipagaietan murgiltzeko gurekin da gaur, eneko handueza, PSE Euskadiko Ezkerrako idazkari nagusia, egunon. Kaixo, egunon. Bueno, esango zenuke urrian Euskal Alderdien arteko harremana ez dakit tenkatu edo berotu denikan? Bueno, nik uste hori noiz behinka gertatzen da. Gu beti esaten dugu gure aldetik ez degula inoiz halako inongo polemikarik hasi, ez da? Gu beti erantzuten dugu beste batzuek egiten duten adierazpenen inguruan, ez da? Eta kasu hontan ere horrela izan da, nahi momentu hontan harritu nauena, EAJ-tatik adibidez, hainbat instituzioetan dauden errepresentante batzuek nire aurka ez dakit, hain gogor urtetzia, ez da? Ez dakit, hain besterako izan den halako jarrera bat eukiteko, baina, bueno, hau, ja, naturaltasun oso ikusten dut askotan, eneko handuezari buruz berbaiten dute, eneko handuezak esaten dituen gaietaz berba egiteko. Hain zuzen, zuk esandakoa bada ere, faltan botatzen zenuela, Andoni Ortuzarrekin zegoen interluzkuzio, elkarrizketa edota konfiantza giroa, zer gertatzen da, Aitor Estebanekin? Bueno, hori gauza naturala da, ez da. Andoni Ortuzarrekin hainbat urtetan lanean egon naiz, elkarrizketa ugari euki dugu, eta harreman horiek denborarekin eta elkarrizketarekin sendotzen dira, ez da, eta kasu hontan Aitor Estebanek ez daramatza hainbeste hilabete aiotaren presidentzian. Beraz, hori, nik uste lortuko degula denborakin eta elkarrizketarekin. Ez neban gauza askorik esan, horrek ez daka misteriorik, hori horrela izaten da, eta askotan, hainbeste berbain eta hainbeste lan egiten, harreman pertsonalak sendotu egiten dira, eta espero dut gai edo pertsona honekin, beste batzuekin izan dan moduan, horrela izatea, konfidantza osoa eta segurtasun osoa daukat hori horrela izango dela. Eta halako jazoera gertatzen direnean, halako adierazpenak, pixka bat, mekanismoak zeintzuk izaten dira? Bueno, normalean, deiak egoten dira, gauzak argitzeko eta berbaiteko, ez da, hori elkarrizketaren bidez konpontzen da beti, hontan ere horrela izan da. Hori normaltasun demokratikoan ikusi behar da, ez da, tradizio ezberdineko bi alderdi gara, eta, hortan sustatuta normalean liskarra sortzen dira gobernuaren barne, hori beti horrela izan da, eta horrela izango da, ez da, azken finean bakoitza bere perfila eta bere ikuspuntua mantentzen dau, eta askotan, talka egiten dugu, nik hori normaltasun osoz ikusten dut. Horren adibide bat da, kaso, enplegu publikoetan Euskara babesteko lege proposamena, esan zenuen ere, estatutuaren urte hurrenean hau ez dela, Euskal gizartearen gehiengo batek uste duela honen beharra dagoenik, zergaitik uste duzu hori? Kalean hori somatu egin degulago, eta azkenengo hilabeteetan, bai EH Bilduren eta EAJaren ekimenen aurrean pertsona ugari gurekin harremanetan jarri dira. Eta ez gure moduan pentsatzen duten pertsona, baizik eta pertsona oso anitzak, oso ezberdinak, egoera ezberdinetan dauden pertsonak, esateko bere babes osoa dakagula, ez da gure bide oso razionala dela, ez da? Uste dugu, ontxe bertan, eta gaur jakin izan dugu komunikabide batek argitaratu egin duen estudio baten inguruan, Euskadin uneko 80 baino instituzio gehiagotan eskakizunak eskatu beharreko baino mail goi bateagoan dago zela. Ez da horrek dakartzan eragina askotan edo ez, hainbestetan, ze uste portxentaia ez dela hain altua, hori epaitegietara eramaten dela. Uste gauzak bere neurrian egin behar direla, eta kasu hontan ez dut uste lege aldatzeko beharrik dakagunik, batez be
oindala urte terdi, EAJarekin lortu genuen dekretuen inguruan lortu genduan akordio horren bitartez, uste dut gauzak bideratu egin direla eta gauzak oso neurtutak daudela. Pixka bat ere gogora etorri berri zait, hezkuntza legearen eztabaidan, horre ere aipagaia izan zela, hizkuntza ereduak nola geldituko ziren, edota hor egon ziren, ikuspuntu ezberdinak, baina horre bada ere gizartean, edo eragile ezberdinek ere aldarrikatu izan dute Euskararen sustapenerako doakotasuna eta unibertsaltasuna proposatu behar dela, eta doakotasuna 0 euro matrikulalen nunetik egiten denetikan, zuk hau nola ikusten duzu? Beitu, azkenengo gai hau, sortu den gai hau, eta bi ekimen hoiek, bi lege proposamen hoiek, ez dute ezer ikusirik euskararekin. Baizik eta administrazioarekin eta euskararen eskakizunekin. Askotan gauzak forzatu egiten direnean euskararen kalterako izaten dira. Guk espero dugu hemendik aurrera denok bide berberean jotea, batez ere guk beti euskara defendatu egin degulako eta argitziarren guk beti euskararen alde egon garelako. Hasieratik eta euskararen inguruan emon diren aurrera pausu guztietan euskal sozialistak egon gera, beste batzuek hori ezin dute esan. Hortik abiatuta, logikoki nik ulertzen dut arazo potolo bat dakagu erabilerarekin. Eta hori beti azaleratu egin dugu. Eta proaktiboak izan behar gera, batez be txikienek euskara gehiago erabiltzeko. Oraintxe bertan dakaten aisialdian eta telebistan eta inbeste erramintetan dakagun oferta euskeratik kanpo dagoen oferta bat delako. Badaukagu beste erraminta batzuek eta hori potentziatu egin behar dugu. Hortik aurrera, esperoet halako ekimenak, zuk aipatu dituzun ekimen batzuk, doakotasuna, eta horretan aurrera pausuak emon behar dira, eta logikoki bidea hori da, denok eta batez ere, dakagun egoera soziologikoari begira, oso onuragarriak izango litzateken neurriak direlako pentsatzen deulako. Uste, oportunidadea eman behar zaiola kanpotik etortzen diren guztienei, gure hizkuntza ikasteko eta euskaldunak egiteko. Eta horren inguruan, erabileran dakau arazori potoloena, eta hortan, uste, hausnarketa potolo bat egiteko aukera badakaula. Ez dakit, iragarpenik edo egin dezakezun, bihar ere aurre ikusten da, esekutiboak 2026 urteko aurrekontuak onartuko dituela. Zentzu honetan inbertsio gehiagorik egongo da, edo? Segurazki baietz. Euskararen partida ekonomikoa beti haunditzen joan da historiaren zehar, baita momentu latzetan ere, eta oraingo hontan horrela izango da, bai euskararen sustapenerako eta baita ere, adibidez, elabide eta komunikabide elebitan egiten duten eta euskara sustatzen duten komunikabidei ere babesa emateko eta euskara sustatzeko. Esango dugu baita ere estatutuaren 46. urteurrena oroitarazi zenutela larun batean. 46. urteurrena ere hezkuntza guztiak eskuordetu gabe daudela. Zakit, nola ospatzen dau etxeko lanak amaitu gabe jarraitzen dutela jakinik? Bueno, uste, oindala 46 urte estatutu hau egin zenean, etzekitela noraino ailegatuko ginen, ez da? Egia esan da, estatutu hau berriztuta egon beharko litzateke. Baina beste batzuek bere gauzak edo bere interesak aurretik jarri izan dute historikoki, eta horrek eragin oso argi batek ekarri gaitu, ez da? Eta gure estatutua 46 urte eta gero, berriztuta ez egotea. Gure konpromiso politikoa beti estatutuaren konpromesuekin betetzia da, eta pasatako zapatuan argi eta garbi esan neban, ez da? Etorriko dira, falta diren eskumenak etorriko dira, baina ongi etorriko dira.
hau ez da erloju kontrako karrera bat edo lasterketa bat, ez da? Hemen gauzak ondo egin behar dira, gero bestela arazoak etortzen dira eta gai batzuek oso potoloak edo nahiko potoloak dira gauzak edozein moduan egiteko. Guk espero deuna da, zintzoki lan egitea, ondo lan egitea, eta etorri beharreko eskumenak ondo etortzea. Nik esperantza hori daukat, gure konpromiso politikoa, Euskadiko Alderdi Sozialistaren konpromisoa hori da, eta Espainiako gobernuaren konpromisoa eta Pedro Sánchezen konpromisoa ere hori da. Lan desente da gau aurretik, guazen lan egitera eta gauza bihar dan moduan egitera. Nolakoak izaten ari dira, orain arteko negoziaketak? Bueno, ondo ez da, nik uste, sintonia daola, eta hor, esan leikeun talde mixtoan egiten ari den, bi gobernuen arteko dakagun dinamikan eta lan taldean oso ondo lan egiten ari dira, komisio misto hortan desente asko lan egiten da, isilunean askotan, sarata egin barik, da hor azkenengo hilabeteetan ere emaitzak egon dira. Beste gai batzuetaz ere lan egiten ari gana, lehenik eta behin uztailean adostutako eskumenetan lan egiten ari dira, ja hori behingoz gauzatzeko, eta hortik aurrera urengo hilean azkenengo 10 karpeta hoien inguruan ja lantzen hasiko dira. Lantzen ari dira jada, ministeritza bakoitza bere informeak egiten ari dira, eta hortik abiatuta, ja lana serio hasiko da, hori alden heinean gauzatzeko. Eta aipatzen izun ere, estatutu berriari dagokionez, EAJ, PSE eta EH Bilduren arteko mahai horretaz. Hor, hiru tradizio politikoa haundiak elkartzeko gunea, posible den ikusten ari gara. Nik uste posible izango dela denok zintzoki egiten badegu, eta kontziente izaten bagara hori dena legalidadean barne egon behar dela, gero hori Madrilera joan behar delako, hor konstituzionala bere analisi egingo duelako, eta hortik abiatuta dena behar da moduan baldin badago, ona bueltatuko dela Euskal Gizarteak hori errefrentatzeko, ezta? Orduan gauzak oso ondo egin behar dira, oso diskretuki lan egiten ari gara, eta hori postekua da, gauza serio doiala erakusten duelako, gure aldetik prestutasun osoa estatutu berri bat eukiteko, eta estatutu hori gauza garrantzitsuetan oinarrituta egoteko, ezta? 46 urtetan hainbeste eskubide sozial lortu egin ditugu, eta hori orain indartu, egokitu, estatutuan sartu eta blindatu egin behar ditugu. Batez ere, dakagun mehatxurik handiena, Madrildik datozen eskuina eta ultra eskuina delako. Beraz, horren aurrean bi gauzak ondo egin behar ditugu, legalki bikain egin behar ditugu, eta beste aldetik lortu ditugun eskubide sozial horiek blindatu egin behar ditugu, mehatxu hori hor dagoelako, eta haiek poterera ailegatzen badira, badibidez eskubide sozial horiek pikutara joalik ez. Horre, akaso gauzak ondo egiteko denbora behar da, baina errealitatea beste abiadura batean badago, Junts alderdia une honetan eztabaidatzen ari da, zer egingo duen Pedro Sánchezen gobernuarekiko sustenguarekin, baita ere 2023ko azaroak 10 Pedro Sánchezek eta Andoni Ortuzarrek gobernu akordia sinatu zuten, bertan aipatzen da urte eta erdiko epe orientagarria egongo dela, Euskal Autonomia Erkidegoko 13. legegintzaldia hasten denetik, hau 2025ko azaroak 14an bukatzen da, zer gertatuko da, egun horretatik aurrera? Serio ari gara lan egiten, baina gure ritmo propioa dakau. Ezin dugu momentu oro beste leku batzuetan zertatzen nahi den pentsatu. Gure pentsamendua gauzak ondo egiten aritzeko da, eta hor gaude. Seriotasunez lan egiten ari gara, dokumentu ugari da ditugu mahai gainean, baita ere esatia dakagu. Ontxe bertan lantzen ari
garen gauzak, agian gairik zailenak dira, ez da? Ni beti esan dut, oindala bi legealdi eintzen lana, autogobernu ponentzian bikaina izan zela, ehuneko 90 gitxienez einda dago, eta uste dut hor denok ados egon gaitezen testua dela, EH Bilduk ere aitortuta, hor eskubide sozial guztiak daudelako, hori eguneratu egin beharko dugu, baina lan hori uste dugu nahiko erresa izango dela. Bueno, espero dugu, hemendik hilabete batzuetara, aurrera pausuak nabarmenak izatia, eta albadeu, denboran eta forman ailegatzia. Soberanismoa da, ez da? Zapatako harriko eskorra. Bueno, hori beti maigainean egon da, eta hori historian zehar demostratu egin da, hori maigainean edo erdigunean dagoenean eta sentsibilitate guztiak batzen dituen testu bat lortu arte harrikoskorra izango da. Eta beste batzuetan, adibidez, oindala bi legealdi sortu zen autogobernu ponentzia hortan, isadana egin da zegoen, eta gai hori ailegatu zenean, batzuek erabakitzeko eskubidera jotzia erabaki zuten, eta dana pikutara joan zen. Ea, hontan horrela ez badan, eta akordio bat lortzeko gaitasuna dakagu. Eta zer egin behar da, hori gainditzeko? Bueno, pedagogia asko, berba asko egin, besten zapatoetan jarri, eta erdigune hori bilatu, ea posible dan. Aipatu nahi dugu, baita ere hain zuzen, oso eztabaidatuak izaten ari direla Urriak 12ko istiluak Gasteizen, ostiraleko kontrol saioan Bingen Zupiria segurtasun sailburuak esan zuen ardura guztiak bereak zirela, jakin nahi dugu, zure ustetan nola ebatzi behar dira ardura horiek? Zupiriak dimisio aurkeztu beharko luke? Hemen erantzunkizuna dakaten bakarrak, alde batetik manifestapena antolatu zutenak, eta beste aldetik manifestapen horren aurka violentoki joan zirenak. Hor, ez dago beste erantzunkizunek violentzia erabili zutena baino. Hortik aurrera, uste, instrumentuak eduki behar ditugula, gauza horiek berriro ez gertatzeko, ez da? Polizialki uste hori kontrolatuta egon behar dela, eta halako istiluak ez dakatela inungo lekurik Euskadin. Iraganean nahiko jasan genuen, orain berriro ere gauza hauek maigainean egoteko eta gure kaleetan halako istiluak sortzeko, ez da? Uste, erantzunkizun bakarra violentzia erabiltzen dutenena dela, baina hortaz aparte, uste, hausnarketa egiteko aukeria badakagula, adibidez segurtasun foroa hor dakagu azteke, gai horiek ere, maigainean egon beharko dira gauza hau berrio gertatu ez diren. Baita ere segurtasun arloan Bingen Zupiriak iragarri du, ertzaintzak atxilotuen jatorriaren berri emango duela, zer iruditzen zaio hau Alderdi Sozialistari? Bueno, horrek arriskuna nabarmena duka. Eta arriskua da estigmatizazioa. Uste, hor, azken finean, Zupiria sailburuak egin duena, PPek eta Voxek eskatu dutena izan da, informazio eskaera baten eskutik dator hau, ez da sailburuaren ekimena, baizik eta PP eta Voxen ekimen bat, estadistika eskatu egin dute informazio parlamentario erraminta erabiliz, eta bere erantzunkizuna da horren aurrean eta erreglamentuaren anparoa baldin badakate eta anparo hori badaukate, datu horiek ematia. Uste ez dela biderik onena, horre xenofobia kutsu izugarria dauka horrek, badakigu PPek eta Vox zertara jolasten ari diren, eta hori ez dut uste informazio garrantzitsua denik, bakarrik beraiek bere diskurtso ultraeskuindarra eta xenofoba egiteko baizik.
Bestalde, bestelako kontu batzuetan, baztertua gelditu zen pentsiodunen herri ekimen legegilea eta badirudi, bide hori har dezakela ere Euskal Autonomia Erkidegoko lanbide gutxieneko soldatak. Honek kalte egingo dio legebiltzarreko hautetsi guztien sinesgarritasunari edo politikarekiko irudiarekiko? Ba, ez dut uste, ez da? Ez dut uste. Gaiak eztabaidatzeko dira, eta momentu ugarietan, ostegunero gauzak eramaten dira, eztabaidatzen dira, batzuek aurrera joaten dira, eta beste batzuek bertan bera gelditzen dira, ez da? Eztabaida hor dago, erramintak hor daude, eta norbaitek sinadura lortzen baitu, legebiltzarrera joateko aukeria eukiko dau. Batzutan, baiezkoa lortuko dute, eta beste batzutan, bertan bera geldituko da. Nik uste gobernu aldetik egiten den irizpidea beti irizpide oso kontrastatuta dela, eta argudio aldetik ekimen hau eseskoa lortzeko oso argudio sendoak euki zituan, eta jazta, uste posik egoteko modukoa dela dakagun protekzio sistema, eta horren inguruan uste sistema hori oso protekzionista dela, eta erramintak ditugula pentsionistek eskatzen zituena gauzatzeko eta egiteko, baina beste bide batetik. Orduan aurre ikusten dira zentzu horretako neurriak? Neurria badaude. Eta uste protekzio sisteman, bai etxebizitza aldetik, bai ekonomikoki, beste erramitekin, hori sustatuta dagoela. Hor, pentsionistek ere aldarrikatzen zuten, konpentsazioa aipatzen dena da, erregiaren aukera badagoela, baina hau ere eskatu egin beharra dute, ez dakit, aldarrikatzen zuten ere, kontrako bidea egitea, administrazioa proposatzea ere, errenta hori jasotzeko baldintzak betetzen dituztenei, aukera hori nola ikusten duzu? Bueno, nik uste erramintak beti hobetzeko aukeria dakatela, ez da? Eta horren inguruan, ez dago inungo arazorik, hausnarketa egiteko, baina argi eta garbi daukagu gure sistema oso sendo bat dela, oso kontrastatuta dela, eta kontrol sistema ere oso sendoa dakagula, beraz, uste gauzak dauden moduan, hobetzeko margena egongo dela, nik hori ez dut bukatuko eta gian egongo da, baina uste oingo egoerian gure sistema oso ona dela esango nuke. Bestalde, Euskal Autonomia Erkidegoak lanbide gutxieneko soldata propio behar du? Uste dut hori elkarrizketa sozialeko mailan erabaki egin beharko dela, eta hor sindikatuek eta patronalak konbenioen bidez hori lortu leikezela uste dut, baina batzue badirudi, ukatzen dutela mai hori, guretakoa katxi izugarria da mai hortan ez esertzea, eta konbenigarri izango litzatekela eztabaida hauek hor serio planteatzea, eta hor eztabaidatzea, eta ez kaletan eta beste foroetan, uste hor lan egin behar dutela, eta konbenioen bidez hori lortu lekeula. Horre patronalak ere, ez dirudi soldaten igoeraren alde dagoela, nola presionatzen zaio? Bueno, hasieran beti esesko izaten da, ez da? Alde batzuetatik eta beste alde batzuendatik. Eta bakoitzak esertzen ez bagera eta berba egiten ez badegu, eseskoa hor zehituko da. Uste elkarrizketa beti erraminta politiko eta sozial oso onuragarri izan dela, eta gai hontan ere aplikatzeko erraminta badela uste. Bizkaiko gazteria sozialistak suflubiala edo Guggenheim Urdaibairen aurkako mobilizazioetan izan dira, jakin nahi dugu, ea nola ikusten duzan hau, eta ea PSek nola hartuko duen aintzat posizio hau. Bueno, beti errespetuz, ez da? Beraiek organizazioaren barne egin zuten eztabaida baten ondorioa izan zen, konklusio hortara ailegatzea, eta manifestaldetan parte hartu dute, gu beti esan dugu, guretako ere, ez dela lehentasunik handiena, eta, hori mobilizazioa sortu ditu, eta gure gazteek bere iritsi propio eta bere kriterio propioa dute, eta nik hortan ez dut esertxarrik ikusten, ez da gutxiago ere. Baina aldarrikapenarekin bat egingo zenuke? Bueno, nik uste esan dotan moduan, ez da gure lehentasunik handiena, baina gobernu programan dago, eta gu gobernu programetan sartzen ditugun eta sinatzen ditugun gauzak betetzen ditugu.
Abiadura handiko trena ere, bada ipagai urte luzetan zehar, ez da zer galdetu ere, noiz etorriko da, nondik igaroko da, Ez naiz epen bai. partaide, baina bai hausnarketen partaide. Mhm. Eta gure historian zehar, hausnarketa hori egiten badegu argi eta garbi dago, abiadura handiko trenaren inguruan gehien lan egin duen eta gehien aurreratu duen alderdi sozialista izan dela. Eta ez daukat inungo dudarik gure eskutik ere ailegatuko dela. Beste batzuek aldarrikatzen nahi dira, ber noiz etorriko dan, ala ez noiz etorriko dan. Eta gogoratzia dakat, beraiek bere alderdiko lehendakari bat eukita, etaren beldur proiektu hau maipean jarri ipini zutela. Hauze da, izkutatu egin zutela. Eta hori kajoian sartuta, izugarrizko atzerapenak euki genituela. Eta gero sozialistok gobernuetara ailegatu ginenean, oindala 10 urte, impultso berri bat eman geniola. Historia hor dago, eta norbaite kontrastatu nahi badau, hor da ditu datuak, hor dauka inbertsioak, hor ditu proiektuak, kontrastatzia daka. Gure eskutik etorriko da, eta esperoet lehen hori gauzatzia. Usteet, Euskadin somatuko den aldaketa positiboa, mugikortasun alditik izugarria izango dela. Eta orain ere, batzuek esestatzen dituzten proiektu hau, agian, hemendik urte batzuetara, beste infrastruktura batzuk eseskoa eman zuten moduan erabiliko dutela uste. Horre, eztabaidaren elementu nagusietako bat ere, bada zer gertatuko ote den Ezkio itsasoko geltokiarekin, noski, eraiki da lehenago, bidea iragarri aurretik, ez dakit, punturen batean eztabaida hori zabaldu beharko da, ardurak badaude ere. Batzuek hori forzatu zuten eta batzuendako ezinbestekoa zen hori egitea. Eta hori adostu zuten eta hortara eraman gaituzte. Uste tontxe importantiena da informeak eukitea eta informeen arabera ikusiko da nundik joan behar dan. Baina logikoki bidea izan behar da bai ekonomikoki, bai teknikoki eta bai ingurumen aldetik jasangarrien den proiektua gauzatu egin behar dela. Hortan ez dago inungo zalantzarik. Eta azkenik, jakin nahi du ere nola ikusten duzun, Jose Antonio Jainagaren ikerketape egoera, Audientzia Nazionaleak ikerketapean dauka Israeli altzairu asaltzeatik, jakin nahi dugu, ea zer iruditzen zaizun gertatutakoa, baina bereziki ea honek nolako eragina izan dezakeen talgoko operazioan. Auskalo, ez da, gauza hauetan beti prudentea izatea gustatzen zaite, ez da, hori epaitegietan dago, ni beti errespetu oso sartu ditut epaitegietako erabakiak, ikusteke dakagu hurrengo asteetan, bere asalpenak entzun ondoren eta epaitegiak zer erabakitzen duen inguruan, ja da, eukiko ditugu datu gehiago eta zeo zer esateko moduan egongo garen. Hau logikoki ez dio meseda hundirik egiten talgoren operazioari, gauzak ere bere iztu egin behar dira, eta gauzak ez da komenigarrisa nahaztia, baina ikusteke dago erze gertatzen da urrengo asteetan. Adi egon beharko dugu ezinbestean. Eneko Andueza, PSE Euskadiko Ezkerrako idazkari nagusia, mila esker. Eskerrik asko zuei, egun hon izan.